Sukaldearen munduan gainera erritmoak, presioak, zenbat faktore hor kontra, ez da, Javi? Kontra edo alde. Ja, bueno, segun, bai. Bea, gaur goizan hitz egiten nuen sukalde buruarekin, gu badugu talde zoragarria, egia da momentu oso polit batean gaudela, eta sukalde buruarekin hitz egiten nuen kontu bat esaten zen, lana hobeto egiten dugu. Zerbitzura justu iristen garenean eta mailak teorikoki gaizki sartzen direnean, alegia guretzako ideala da, mailak banaka sartzea, dena ongi azaldu, baina badakigu lan hori ongi egiten, danak batera sartuta ere. Eta konturatu gara lana hobeto egiten dugula, gure buruari eskatzen diolako presio gehiago, kontzentrazio gehiago eskatzen diogulako, eta gauzak hobeto ateratzen zaizkigula. Hau da, presiopean hobeto funtzionatzen duzu, edo batzutan behintzat hobea da? Batzutan konturatu gara, baietz. Erlaxatzeko joera ere badugulako askotan, ez da, dana kontroltan dago, eta konstiente izan gabere, agian erlaxazio piki bat iristen delako, eta hori ere kudatzen jakin behar da, eta hori erronka bada. Javi, zenbat berri hon azken aldian, zenbat sari, horrek betetzen du, agian ere izan daiteke, ez dakit, presio pixka bat eukitzea ere bai, maila mantendu behar delako, ez dakit, nola jaso dituzuzuk azken sari hauek, esan behar dugu, Michelin zarra, bi sol dituzu, gehiago ere bai, taldeak eta eskualdeak. Azkenean guk egiten dugu bozgorailu lan txiki bat, ez beti esan dugu eskualde oso aberatsa dugula, eta gure eskualde hori gabe ama elitzekela posible izango, eta aman dago pertsonak guztiek gabe. Sari horiek, oraindik ere esango dut ikusi dudala izarra paretean 3-4 alditan. Jarri genuenetik, azaroan jaso genuen. 3-4 alditan besterik ez dut ikusi. Ez diot begiratu nahi. Horri, ez dugu sariengatik lan egiten. Badugu proiektuaren norabidea oso garbi dela gure eskualdea aberastea, gure ostalaritza nortasunez defenditzen dugun modu berean, gure ekoizle txikiek, gurekin lan egiten duten horiek ere, geroz eta bizikalitate duinagoa izan dezaten, ez? Gu sentitzen dugu gure lurra eta nortasun hori defenditzen dugula eta beraiek parte direla. Eta ezinbestean ezin diogula bakarrik jatetxari begiratu baizik eta inguruari. Eta orduan, pauso txiki bakoitza ematen dugunean, ekoizle guztiekin batera da, eta gure proiektu guztien baitan hori dago, ez? Orduan, hori da saririk handiena, ikusta gure ekoizleak gugan sinesten dutela, eta horrek, ekarriko baitu sari gehiago, eta beraiek gozatuko badituzte, aurrera, ikeragarri gozatuko ditugu, etorriko ie, eta bat eta beste. Baina zentzua ez da saria jasotzea, baizik eta eskualdea gurekin aztea. Ze humilda zea palitza egiten duzun, Javi. Hori da proiektuaren zentzua, eta horregatik agian ez zait gustatzen, baina nik adibidez langile esaten diet, atera kanpora eta begiratu, zer dagoen paretean hori defendatu behar dugu eta beharrezkoa zuetan.